Euskal Herriko dantza txapelketa honen 37. edizioko txapeldunak hauexe ditugu Jaun Andreok, Lander Campos eta Aizea Ormaetxea. Zorionak eta besarkada jaso dituzte eta pozak zoratzen bikotea. Pozez zoratzen oraindik ere pentsatzen dut bikote, zenez eta egun batzuk pasa diren, ez da egunero sentitzen, ez Euskal Herriko txapeldun izateren emozio hori. Ez da egunero sentitzen eta ez da egunero amesten, ez? Eta, bueno, ondino gaur astelena asteartea izan da, pues, hileak puntan, emozionatuta, eta ondino nik uste dut entzuten dugunean Lander Campos eta Aizea Ormaetxea, bueno, begiak malkoz betetzen zaizkigu ondino. Ba, hendik posiz gauz, eta, bueno, prestatzeko eta hurren urterako ja hasiko gera ja jokatzen da hori. Espero zenuten. Ez genuen espero. Txapela bota ere egintzen nuen Lander, momentu ederra izan zen hori, emozioarekin. Berriz ere dantzari antzizarete, guantxe jarriko ditugu berriz ere dantza, baina lehenago zema sari hemen ez da? Asko, Bizkaiko aldundiak emandakoa, Bizkaiko bikoteriko berena izan ginelako, Gipuzkoako dantzarien biltzarrekoa, Segurako udalak eman ziguna, eta azkenik eta preziatuena ez, edo garrantzitsuena esango genuke, Nestor Basterretxearen eskultura. Nolakoa da zuen entxegu egun normal bat? Ba, bueno, ailegatzea, han estiratzea edo, eta gero pieza errez batzuegaz hasi, eta gero beste pieza batzuegaz jarraitu, zailagoak edo askarragoak eta holan. Eta normalean, bueno, kasetagaz entzaiatzen dugu edo. Zenbat zarete ekipoan? Ba, guztira 10 gara, 5 neska eta 5 mutil, eta hori gu dantza sueltoan ez ezik aurrezkoan bai aritzen gara, danok, bai neskak eta bai mutilak, eta eskontzetatik ere turra egiten dugu, dantzen dugu aurrezkoa, tradizionalaz aparte ere, koreografia prestatzen ditugu. Txapelduna berriz ere dantzan paratuko ditugu, triketi doinu berexiekin. Santurtzitik Joseba Lagarai, Euskal Herria zuzenean.